Duela gutxi darama taldean, dura bakarrik 6 urte, eta ez neman espero hain Laster lehendakaria izatia. Bueno, ez neman espero inoiz, baina bueno, tokau jat, eta oso posik, eta oso arduratsu, ze kriston lana egin dugu, atxian urte osoko lana da, egin dugula, eta bueno, posik, ze azkenian heldu da maiatza, gure hilabete favoritua, kriston promazio dakau, web orrialdean ikusi aldozue, eta bueno, publikoki eskertu nahi dut Karneriz, euren lana barik, segurazki olako maila ez genuen eukiko. Aurten itzen doula 23 urte, eta guretako oso berezia da urtean zehar, eta guretako, eta nik ikusten dut Euskal Herrirako bebai referente handia garala. Izaten da lan ekipokua, eta ekipua da oso polita, jentia oso majua, oso polita, eta azkenean talde bada, baina azkenean laguna gara, eta horrepe lagundu itzen dago honek kontatuak egiteko eta segitzeko aurrera, eta segitzeko taldean eta argazkilaritzan. Normalian, esaten mozu kontatu ipintzen mazaraze fotografuekin, desiatzen egoten dira etortzeko ona, porque ja daukau maila bat eta izen bat. Dazkau paisaiak, zuribetzeko erretratuak, dazkau baita argazki abstraktuak, gusto osorako argazkia daude, eta maila handikoak, eta zaila da maila mantentzia, baina taldeko aleginaren esker lortzen dugu olako erakusketak Eibarreri eta Euskal Herri osoari emotia. Nik esperientzia asko ez dakar lehenengo erakusketa da. Eta, lehenengo erakusketa pentsatzen ibili nintzen nola ipini. Eta, nik pentsatu nun argazki bakoitza bere lekuan ipintzia. Eta horregaitik zer egin dut? Hormetan ipini lekua. Eta argazkia azpian, orduan, gitxora bera, badakigu argazki bat ikusten dugunean, nun gauden. Eta nundikan gitxora bera egindan argazki hori. Erakusketa hau prestatzeko hasi nintzen urte oso gogorra eduki dut osasun aldetik, eta orduan nik behar dunean deskonektau eta aldatu pixka txipa, zer egiten nun? Kotxi hartu, reflexa hartu eta saturraren ahon. Orduan, saturrarenek asko eman dit, saturraren eretzako da leku zoragarria, eta dazka leku berdinean argazki oso desberdinak egiteko aukera. Orduan, aukera hori aprobetxatuz, egin dutena da hori, igual 10 aldiz junara, eta joan naizen bakoitzean bilatu dut zerbait berezia. Eta zerbait berezi hori, nire erakusketan ipini dut, eta egin dutena da gero, antolakuntza aldetik, nun doazen argazkiak ipini paretetan.